Nafarroako Unibertsitate Publikoak abuztuan aurkeztutako euskararen plan gidariak improvisazioari eta voluntarismoari erantzuten diola salatu dute Nupeko euskara taldea eta hizkuntza eskubideen behatokiak. Horiekin batera, ELA Lab Steilas Iruñeko euskalgintza eta Nupeko langile talde batek sinatu dute euskararen plan gidariaren inguruko salaketa. Lotsagarri bezala definitu dute, izan ere ez ditu euskal ikasleen eskubideak bermatzen. Hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendari den Garbine Petriatik azaldu duenez, gabeziarik larriena gaur egun osorik euskaraz eskaintzen den ikasketa bakarra izatea da, magisteritza hain zuzen. Eta hori NUP sortu aurretik bazegoen, hortaz, unibertsitatea sortu zenetik, orain dela 30 urte, euskarazko gradua eskaintzeko ahaleginik egin ez izana gogor salatu du Petriatik. Bueno, esan behar dugu, errektoretza berri honen lehenengo euskara plana dela, unibertsitateak bazera matzala 10 urte planik gabe, eta nolabeteko espektatibak sortu zirela, ezta? Plan honen inguruan. Espektatiba horiek nolabait ere zapuztu egin dira plana behin ezagututa, ezta? Larriena dela, osorik euskaraz eskaintzen diren graduena. Duela 30 urte baino gehiago sortu zela Nafarroako Unibertsitate Publikoa, eta urte horietan guztietan ez dela euskarazko gradu bakar bat bera ere sortu, ezta? Momentu honetan euskaraz ematen den gradu bakarrak magisteritzakoak dira. Unibertsitate Publikoak argitara emandako euskararen plan gidariaren helburuak batere definituta ez daudela adierazi dute, eta planak improvisazioari eta voluntarismoari erantzuten diotela. Hausnarketa estrategikorik egin gabe. Josu Encinas, Nupeko euskara taldeko kideak, Nupen arduradunek planaren inguruan egin dituzten balorazio triunfalistak kritikatu ditu. Planari buruz, Nupeko arduradunen ahotik, entzuten ari garen balorazio triunfalistek auzo lotsa ematen digutela esan nahi dugu. Errektoretzari eta Nafarroako gobernuari eskatzen diogu aurkeztu den euskararen plan gidari hau birmolda dezatela, ikasleen eta gizarte eragileen parte hartzea bermatuz. Hori guztia dela eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko errektoretzari eta Nafarroako gobernuari eskatzen diote aurkeztutako euskararen plan gidariaren birmoldaketa egin dezatela. Ikasleen eta gizarte eragileen parte hartzea bermatzeko, diagnostiko sakon batean oinarrituta.